Atzetik lau elementuak datoz. Sua, ura, lurra eta haizea. Begira, olatuek Eskoziatik printzesa ederra dakarte. Anbotoko Mari haren susko gurdiarekin. Lurraren alabak, eguzkia eta ilargia. Aurten ere, momotxorroak gure artean ditugu. Aurten ere, gentiek harri erraldoiak dakartzat eskuetan. Ederrenak gurera etorri dira, lamiak! Badatoz gure trikitiza eta panderoa giroa laituz, eta atzetik sorginak! Aurten ere, momotxorroak gure artean ditugu. Honetan, kaizarranka ezin izan dugu alde batera utzi. Itsasoarekin dugun loturaren ikurra baita. Arkoteko arraunlarik hementzuek dakartat...
eta hoiek harrapatutako sorginekin batera. Olentzerok lagun berezia ekarri digu. Bastuetako jauna, berarekin batera artzainak datoz. Bere atzetik, tartalo, artzainak harrapatzeko gogoz. Gaur ere, txistulariak ditugu gurekin. Eta azkenik, Plentziako gure Olentzera eta Maridomingiri harrera beroa emango diogu. Txalo bero bat, mesedez! Antzina, Europako leku polit batean, herri zoragarria sortu zen. Herri horrek baso ederrak eta itsaso urdin-urdina zeuzkan. Garai hartan, lurrak, urak, suak eta haizeak bata bestearen aurka borrokatzen ematen zituzten egunak.
behin borrokatzeaz nekatuta elkartzea erabaki zuten. Eta bat egite horren ondorioz Herensuge jaio zen. Herensuge beti bakarrik eta goibel zegoen. Baina behin, olatuek Eskoziatik printzesa edarra ekarri zuten gure kostaldera. Herensuge eta printzesa maitemindu eta elkartu ziren. Eta elkarketa horretatik Jaun Zuria jaio zen, Bizkaiko lehen jauna. jainkosa da. Hau da, naturaren eta natura eratzen duten elementuen erregina. Marik gezurtiak, lapurrak eta arroputxak zigortzen ditu.
Gehienetan, emakume eder eta dotore jantzita agertzen da, eta urrezko orrazia izaten du eskuetan, bere ilea orrazteko. Baina Marik beste itxura batzuk ere arditzake. Zuaitz itxura, suzko egita itxuraz, edo odeiak arrastaka daramatzan saldi itxuraz ere ager daiteke. Mari Jainkosa Bizkaiko Anboto mendian bizi da. Sugar eta sorginak bere morroiak dira. Marik bi seme dauzka, Mikelatz eta Tarrabi. Mikelatzek ontasuna adierazten du eta Tarrabik berriz gaizkia. Anaiak beti daude elkarren kontra borrokatzen. Euskal mitologian eguzkia eta ilargia lurraren alabak dira, eta egunero zeruan euren ibilbidea egin ostean lurrera bueltatzen dira. Kristautasunak dioenez, eguzkia edo ekia jaungoikoaren begia da, eta ilargia haren aurpegia. Egun sentian, eguzkia saltzen denean, iluntasuneko astioker guztiak eskutatzen dira, eta esan ohi da, eguzkia agertzean, hainbat jeinuk eta lamiak indarra galtzen duela. Horregatik, etxea babestuta egoteko, gure artean ohitura da baserrietarietan eguzkilorea ipintzea. Ilargi berriz, nekazariak iluntasuneko espirituetatik babesteko sortu zen. Ondoren, Amalurrek eguzkia sortu zuen. Horrek indar handiago zuen eguzki orduetan espirituak alde zitzan.
Kristo jaio aurreko garai hartan, jentilak bizi ziren gure lurretan. Gure arbaso horiek trumoia, eguzkia eta lurra gurtzen zituzten, baina gehien Mari Jainkosa gurtzen zuten. Gizon handi eta basati horiek pozik bizi ziren Auñamendiko bi aldeetan. Gentilak oso indartsuak ziren eta euren indarrak erabiliz herri handiak mugitzen zituzten Aralarreko zelaietan. Euren ahalmena neurtzeko. Harri horiek gaur egun megalitoak dira, besteak beste Gentilarri. Baina ez zaitezte beldurtu, indartsuak eta erraldoiak izan arren ez dira txarrak. Jentilekin batera, artzainak bizi ziren, eta gaur egun bezala egunak ematen zituzten mendian, euren ardiekin batera. Begira nor dagoen artzainekin batera, Basajaun eta Mari Domingi dira. Badakizuen orden Basajaun? Basajaun basoetako jauna zen. Oso indartsua zen, altua, bizarduna eta igei luzeduna. Mari Domingi artzainekin bizi zen, naiz eta bere ametsa umeei gozokiak oparitza izan. Baina begira, nor dago hor? Tartalo da! Tartalo begi bakarreko gizon itsusi bat omen zen. Aitzulo batean basoan bizi zena, mendiz inguratuta. Esaten dute ardiak eta gizakiak janez bazkatzen dela. Seguruenik gure artzaina jateko asmoz etorri dela. Lamiak edo itsaslamiak oso emakume ederrak ziren. Lamiak errekasuloetan egoten ziren eta aurrezko orraziekin ia orrazten zuten. Batzuek oilo hankak zituzten eta beste batzuek gerritik bera arrain itxura zuten. Artzainak lamiez maitemintzen ziren, baina benetako emakumeak ez zirela jakitean, artzainak maiteminez hiltzen ziren. Diotenez, hortzadarraren muturbietan lamia bat dago ilea orrazten, eta eguzkiak lamiaren adatzean jotzen duenean, sortzen da hortzadarra.
Herrietan eta basoetan beste andre misteriotsu batzuk ere bizi ziren, sorginak. Sorginak Mariren leizetako neskameak ziren. Gauerdian boteretsu bihurtzen ziren, eta goizaldean oilarrak kukurruku jotzean sorginek indarra galtzen zuten. Ilargi betea zegoen gauetan, hainbat herrietako sorginak mendian batzen ziren. Orduan, akelarrea egiten zuten akerbeltzarekin. Akerbeltz lurraren barruan bizi zen, eta mendian morroioz asko zituen, besteak beste sorginak.
Momotxorroak antzinako Euskal Herriko gudariak ziren, burua estalita zeramaten eta itxura beldurgarria zuten. Oso indartsuak eta ausartak izan arre, apur bat kokoloak ere baziren. Begira, begira! Monjeak momotxorroak pozoitu nahian dabiltza. Antzinatik Euskaldunok lotura estua eduki dugu itsasoarekin, eta gure arrantzaleak izan ziren itsasbidaia luzeak egin zituzten lehenengoetarikoak. Euskaldunon artean, ohitura denez, eguneroko lanetik kirola eta folklorea jaio ziren, eta horrelaxe jaio zen besteak beste Lekeitioko kaizarrantza dantza ere.
Eta honela, Euskal Herriko pertsonaia horiek dantzan ibiltzen ziren gau eta egun. Antzeman zuten zeruan. Gentilek, beldurraren beldurrez, betiko urrun joatea erabaki zuten, gentil batek izan ezik. Horrek Olentzero zuen izena, eta gentilen artean ausartena zen. Olentzero konturatu zen lur hauetako bizimodua eta ohiturak aldatuko zituen norbait etortzea zegoela. Eta horregatik, Olentzero herritar guztiak bildu zituen eta Jesusen jaiotzaren berri eman zien zera esanez. Oso pertsonaia ahaltzua jaio da, kismizenekoa. Hemendik aurrera, gure trikuarrietan eta basoetan eskutatuta bizi beharko gara. Baina gure pertsonaiek ez zioten Olentzerori kasu handirik egin eta dantzan jarraitu zuten. Orduan Olentzero etzita basora joan zen bizitzera. Bertan ikasti bihurtu zen, gentilizateari utziz, eta Mare Domingi ezagutu zuen. Baina gure Olentzerok arrazoi zeukan, eta gertaera ikaragarria bizi izan zuten.
inkisizioak gure sorginak harrapatu zituen. Momotxorro gudariak lo zeuden, monjeak pozoitu zituztelako, eta horregatik ezin izan zituzten sorginak askatu. Baina ezustean, sorgin batzuek ihes egitea lortu zuten. Eta momotxorroi esnatzeko edabea eman zieten. Izan ere, sorginek momotxorroen laguntza behar zuten momentu hartan. Luze borrokatu ostean, momotxorroek soldaduak menderatu zituzten, eta sorginak askatzera joan ziren. Borroka hori irabazi ostean, momotxorroek euren adarrak erabili zituzten gure lurretako herrietara dei egiteko. Eta Oiz, Sollube, Ganekogorta, Kolitza eta Gorbeia mendien tontorretatik egin zuten. Harrez gero, mendi hoiei bozineroak edo deiadar mendiak esaten zaie. Momotxorroen deiari erantzunez, zanpantxarrak etorri ziren, eta arranak joz, arrisku guztiak usatu zituzten.
Lasaitasuna bueltatzean, herritarrek uste izan zuten olentzerorekin zorretan zeudela. Lehenago ez baitzioten kasurik egin. Horregatik, erabaki zuten olentzeroren eskultura handia egitea beren omenez. Ordutik urtero, Gabon egunean, Olentzero eta Mari Domingiri menditik jaisten dira. Lasaitasuna bueltatzean, herritarrek uste izan zuten olentzerorekin zorretan zeudela. Lehenago ez baitzioten kasurik egin. Horregatik erabaki zuten olentzeroren eskultura handia egitea beren omenez. Ordutik urtero Gabon egunean, Olentzero eta Mari Domingi menditik herrira jaisten dira, eta horrela, Kismiren jaioteguna gogoratzen dute herritatik batera. Arratsalde partean, herritarrek eskulturari zu ematen diote herrirako bidea aurkitu dezaten, sutargiaren laguntzaz. Orduan, gure arbasoek urteetan egin duten moduan, gaurkoan guk ere Mari Domingi eta Olentzerori gure herrirako bidea erakutsiko diegu. Gure aitita amamen ohiturak jagongo ditugu eta herriko ipuin zaharrak denon artean gordeko ditugu.
agur Olentzero, agur Mari Domingi, eta izan zoriontsu. Datorren urtera arte, eta gogoratu, Gabon gau honetan Euskal Herriko etxe guztietan itxarongo zaituztegu. Agur! Begira horri, gurekin nahi duela Belen etorri. Gurekin nahi badezu Belen etorri. Atera beharko dezu gona zerori. Ator, ator, zure bienen bieni. Ator, ator, zure bienen bieni. Agurtu dezagun, jaio den hortzederori. Apa Mari Domingi. Mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Txeroia zaigu, mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Aditu duenian, Jesus jaio dala, lasterka etorri da berri ematera. Aditu duenian, Jesus jaio dala, lasterka etorri da berri ematera. Horra, horra, gure Olentzero, pipa hortzietan duela ezerita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatzuekin, bihar meriendatzeko botillardoekin. Olentzero buru handia, entendimentu jantzia, batarratzean edan omen du bostarrokosa. Aiur den tripa handia, tralalala, tralalala, aiur den tripa handia, tralalala. Amaitzeko eskerrak eman gura dizkizuegu gure ekitaldi ikustera etorri zareten guztioi. Olentzeroan parte hartzen dugun guztien izenean, hau da, zanpantzarrak, gentilak, artzainak, trikitilari eta pandero joleak, sorginak, tartalo, lamiak, momotxorroak, mari, eguzkita jargi, txistulariak, txalapartariak, basajaun, monjeak, tartalo, elementuak, kolatuak, printzesa, Olentzero, Mari Domingi, arkoteko arraun taldea, dantzaria, soinu arduraduna, argiztapen arduradunak, PTDko lan taldea, antolatzaileak eta kontalaria, zorionak eta urte berri on opa dizkizuegu. Ea datorren urtean ere elkar ikusten dugun. Eta orain, Plentziako alkate jauna hitz egingo du. Bai, afaltzeko ordua heltzear dau, beraz, zorionak eta urte berri on guztioi, eta eskerrik asko ekimen hau antolatzen duten guztioi, eskerrik asko.